Y para uno con Getroile hasta txapelen kanalera ongetorri Stardew Valley honetara eta, bueno, partida badaukagunez gauza oso ongi berez gara askotan negatuko. Hemen bai balide egin ditugu ezinbestekoak diren gauzatzoak. Gure zemen handik lo. Vale, Gerardo basegola. Zerrendo ez egiten pizkanaka. Bezarik ez daukagu. Begira dinosaurioa.
Esnearen agian itxaron dena. Gazte egiteko. Kofrese erratu gara. Oso ondo.
Zaldiarekin hobeto goaz. Behintzat agurtu. Vale, non correcto, gelitu esan genuen. Bai.
Hem vist llogat. Sí, zen jarri aldiogo joari. Ba. Sicily. Zenbat agur daukagu. Hori garrantzitsua izango delako.
más eman. Ah. Egin nahi genuela suabe. Helburu zehatz batzuk lortu ahal izateko. Bueno, gorra badaukagu.
Mm. Bicho Ricky.
Hala. Tibidaba, urrez dautxat. Bi. Normalmente dicen bueno, salditzerekin dena arratsago.
Asma. Ne dago txart. Non ditugu hauek.
Animali askorik ere ez dugu behar. Gauza bat ere begiratu nahi dut. Arren guztiak ez dira berdin arrantzatzen.
Zerrenda. Bakaioa. Bakaioak ez dira nekatzen.
Zu gehiagi. Minlentzat harri bat. Dinosauroak ezak izan bat denbora behar duen. Dinosauroa ja, lagunak jarri bat. Ah. Estoy inside. Mi harri nahikotza.
Bai.
Bueltatzera. Trit. Barrora Guerrero. Trit. Aleatorioa denez denbora guztian.
Farmatxeko beste zonalde bat, ja. Lasaitasunez hartu dezakezunean. Irten barrura. Vale, azken saiakera. Bai. Hogeita ostea. Izan dezakegu.
Mesedez badago. Barrura.
Pasema. Egurra beharko dugu guretzat. Emili gaur printzipioz egon beharko litzateke tabernan. Epa!
Ba, beno lagunok, hau izan da dena, espero gustoko izan zaizuela. Eta hurrengoan gehiago. Agur.